Kaixo, asko balio dau. Erosi Getxoko merkataritzan euskeraz. Aurten osta bere gaitoz Kaixop kanpainagaz. Aurtengo lema izango da asko balio du. Kanpaina honetan, betiko moduan, Getxoko udalak, Erandioko udalak, Barakaldok, Txorierriko mankomunidadea, Alkarbidek eta Bizkaiko Foru Aldundiak parte hartzen dugu. Kanpaina honen helburua, merkatarien balioa mahai gainean jarri gura dugu, merkatarien arteko eta merkatari eta kontsumitzailearen arteko hartu emon hori sustatuz eta are gehiago euskera erabiltzen dugunean. Euskera erabiltzen dugunean osotasunari balio erantzi bat eskaintzen dautzagulako. Era berean, euskararen erabilera ohikotasun baten barruan sustatu egitea da helburu nagusia. Beraz, aurten Kaixop asko balio du.